Maialen, kontaiazu, ze sentsaziorekin geratu zaren Europako txapelketa hau amaituta, esan duguna, ez? Pixkat 4:45 horrekin ezin, baina hala ere, pozik egoteko modukoa. Bai, hori, gisa esan oso pozik, sentsazio onakin, konpetizioa oso ondo junda bai beroketatik bukatu arte, eta hori, gehiago ina ahal nauen horrekin, sentsazio horrekin geratzenaz, baina bestela ez da marka txarra, ze urte honetan nahiko estable egonaz marka horretan eta seinale ona da. Orain horretik, joku Iberoamerikar horiek, pixka bat abuztua oraindik ez dutu, aldala, hori ez, zifra horietan sendotu eta hordaki pixka gora egiterik balego, urtea borobiltzeko, ez da? Bai, pare bat astetxo barru bertara jungo gare, aberre entrenamentu batzuk kalidade zeitzeko aukera daukogun eta beste plus bat aldotzagun emunen entrenamentu eta saltuai eta aldogun ondion apurtxo bat hobeto bukatu.